Bueno, proposatu diazue diaurren galderen moduan poemak erabiltzea. Hasiko gara, ja, esperimentoa da, jazen muz ateratzen da. Ahosabaiarekin gogoratzen da hobeikien. Bueno, poema hontan oso ideia prustiarra hartu dut, eta nola ahoarekin, eta jaten eta zaporearen bitartez nola pizten zaizkigun lokartuta genituen oroitzapenak eta jada gogoratzen ez genituela pentsatzen genituen gauza horiek, Eta orduan etxeko zapore ahaztu horiek bueltatzen dira berriz ere ahosabaira. Bigarrena, lenguaia irasagartu zitzaidan. Eta hain zuzen irasagarra oso presente dago poemetan, eta nolabait saiatzen nahi zen egiten da irasagar haragiarekin bezala, mina den irasagar hori, membrillo hori gozatzea, nik ere hitzen bitartez mina den hori gozatzen edo edertzen saiatu izan naiz. Hirugarrena, alde zaharrak gaztaina errearen zaporea zuen. Eta esan dugu hau Iruñarekin, Iruñeko alde zaharrarekin konektatzen nauen oroitzapena da. Herritik jisten ginenean herrian ez zegoen gaztainik eta hemen usain hori nabaritzen zen udazkenetan, Ilunabarrean, eta Iruñeko alde zaharrari omenaldia izango litzateke. Hurrengoa, bizitzea mundua hitzez ebakitzea da. Eta hori egiten dugu, hizkuntzaren bitartez, hemen inguruan daukagun mundu hau sailkatu, ebaki, puskak egin, eta hori saiatzen gara egiten. Baina hitzik ez dugunean munduak ebakitzen gaitugu. Bizitza mandarina jatearen pareko esperientzia da. Zeren eta ez dakit, zuei gertatu dizuen niri askotan, mandarina zuritzen hasten zara, eta ez dakizu zuritu arte lehor-lehorra egongo den ala zukua izango duen. Eta bizitza ere hola dator, bizitu arte ez dakigu zer izango den. Hurrengoa. Alzheimerraren hasiera Britainia Handian gidatzearen antzekoa da. Badakizu poema okasi memoria ez dakit. Badakizu gidatzen, badakizu nora zoazen, baina dena dago aldrebes. Alzheimerrarekin berdin. Badakizu nora iritsi nahi duzun, baina hitzak ez dira etortzen. Eta azkenekoa, naizena izateko, izan naizen hori ahaztean datza identitatea. Orain gauza batzuk gara, gauza batzuk pentsatzen ditugu, baina ez da beti hala izan. Lehenagotik ere beste gauza batzuk izan gara, baina horiek ahaztu behar ditugu ze bestela erotuko ginateke. Eta hola goaz bakoitza eraikitzen gure identitatea. Eta hau esek, nire galde erantzunak.